Gobela ibaia sarri ateratzen da bidetik eta hori ekiditeko lanak aspaldi hasi zituzten. Lehen bi faseak amaituta hurrengoari ekingo diote orain. Hirugarren fase hau astelehenean bertan hasiko da. Leioako zubi honetatik Erromorainoko tartean egingo dira lanak eta 30 hilabete iraungo dute. Aurrekontua 14 milioikoa da Lurdes jabetzen kostua kontuan izan barik. Oso obra potentea, inportearen aldetik, oso obra potentea teknikoki ere, baina erabakikorra lehen esan duan moduan pixkate ibaiaren erantzuna hobetzeko eurite gogorra jasaten ditugunean. Pasaden asteartean bezala, eta ez da ez lehen aldia ez azkena izango, argi utzi dute lan guztiak amaitu arte, uholde arriskua ez dela desagertuko. Tarte horretan, jarraituko dugu, atentzioarekin, jarraituko dugu sufrimentoarekin eta egoera hori aurre egiteko gure baldintza eta gure baliabide guztiak jartzen. Eta beharko dira bai, izan ere azken fase bat ere falta da oraindik Fadura inguruan.